Atzoko egunean bi argazki ezberdin ikusi ahal izan genituen. Alde batetik, bi bloke esanguratsu egunean posizio ezberdinak izan zituzten. Alde batetik, EAJ-PNV, Alderdi Sozialista eta PPek izan zuten posizioa. Non, greba egun batean, udaletxe barruan itxita egotea erabaki zuten. Porrot egin duen sistema ekonomiko baten aldeko apostua egiten jarraitzen zutelarik. Eta horren aurrea bigarren bloke bat, herritargoa, sindikatuekin, eragile sozialekin, 600 enpresa komite baino gehiagorekin, eta EH Bilduko kideak barne kalean mobilizazioetan alternatibak plazaratzen. Hori da, atzo ikusi ahal izan genuen argazkietako bat, baina bigarrena EAJ eta Alderdi Sozialistaren artean egondako erabateko hurbilketa, non Alderdi Sozialista paktu baten bila dagoen bai ala bai. Guretzako erabat agerian geratu zen atzoko jokaldiarekin. Eta paktu hori ez du soilik Bilboko udaletxean bilatzen, baizik eta baita Euskal Herriko beste instituzio batzuetan. Eta esan behar dugu, paktu horrek ez duela inungo eragin positiborik izango Bilboren kasuan. Atzo ikusi ahal izan genuen adibide argi baten ikusi ahal izan genuen moduan. Zer suposatuko duelako paktu horrek? Azken finean, Alderdi Sozialistak EAJ-ekin egin dezakeen paktu horren ondorioz, EAJ-aren politiketan sakontzea besterik ez du suposatuko. Azken finean, enpresa handien aldeko politiketan, auzokideen edo herritargoaren interesen gainetik pasatuta. Paktu horren bila, paktu horren norabidean, atzo esan bezala, udalbatzan ikusi ahal izan genuen antzerkia. Non Alderdi Sozialistak boska bat eman zion EAJ alderdiari, hain zuzen panera auzia aurrera atera ahal izateko. Adierazgarria da gainera, horren garrantzitsua den mota honetako auzian, aldeko boska ematea Alderdi Sozialistak. Uste dugu, boska horrekin Alderdi Sozialistak bere egiten duela udalak gai hau defendatzeko erabilitako argudioak. Gogoratu behar dugu, udalak hiri aholku batzordean emandako ezapidearen gainetik pasatzea erabaki duela. Eta horretarako erabili duen argudioa izan da, planteatu diren alternatibek kalte ordain garrantzitsua sortuko ziotela udaletxe honi. Baina argudio horrek ez dauka, ezanka, ezburu, batez ere azken egunotan ikusi ahal izan ditugun beste adibide batzuetan, hain zuzen Iberdrolako lurzoruaren errekalifikazioan, non udalak bazekien 20 eta egun 25 milioi euroko kalte ordain bat eragingo ziola Bilboko udaletxeari. Beraz, bi neurtzeko bara ezberdin, jokatzeko modu ezberdin, non beti onurekin edo beti ikuspegi positibo guztia enpresek eramaten dute, eta kasu honetan Uribarriko bizilagunak etxipenera kondenatuak dauden. Atzoko uste dugu, guk desde luego uste dugu, ez dela ez etikoa, ez legezkoa, ez da demokratikoa, alde batetik hiri aholku batzordearen ezapidearen gainetik pasatzea. Guk bi alderdi horiei galdetzen diegu. Ezapideen gainetik pasatuko badira, zertarako goaz eta zertarako markatzen dugu gutariko bakoitzak gure posizioa hiri aholku batzorde horretan. Eta ez dena, ez etikoa, ez justoa, ez demokratikoa ez dara, da eraikuntza enpresa handi baten interesak asetzeko, kasu honetan Uribarriko panerako bizilagunen interesen gainetik pasatzea. Uste dugu, Alderdi Sozialistak atzoko jarrera izan eta gero, oposizioaren lanetik kanpo geratzea erabaki duela. Azken finean EAJ-aren jokoan sartzea. Hau, zeren truke, uste dugu atzo ere hori ikusi ahal izan genuela. Joko honetan sartzea erabaki dute, inongo edukirik eta konpromisorik ez duten mozioak onartzearen truke. Ikusiko dugu hemendik aurrera, zelako bilakaera duen berez agerian geratzen ari den EAJ eta Alderdi Sozialistaren arteko paktu hau, eta gertutik jarraituko dugu bilakaera hori.